Iesa ez da gainditutako gaixotasuna oraindik astean hiru pertsona kutsatzen dira. Iaz guztira 143 izan ziren. Oso datu basua, egia esateko, baina horrek esan nahi du ere, prebentzio lanetan jarraitu behar dugula. Prebentzioa eta goizantze matea da gaixotasunari aurre egiteko bide egokiena, eta horretan zeresan handia du farmazietan egiten duten tesak. 5 urte igaro dira, iesaren birusa antzemateko proba hori egiten hasi zirenetik. Odoltanta bat erabilita, 15 minutuan lortzen da emaitza. 14.000 pertsonak egin dute eta horietatik 121-ak positibo eman dute. Testa egiteko botika aukeratzen duten pertsonen profilari dagokionez, gizona, 37 urtekoa, heterosexuala eta autoktonoa, eta proba azkarra eta anonimoa izatea baloratzen dute. Y mayoritariamente heterosexuales. Aurkezpen ekitaldian izan dira osasun saileko eta farmazietako buruak, baita Daniel Zulaika aditua ere. Honek jakinarazi duenez egun 5.000 pertsonatik gora daude tratamenduan eta lortzen ari diren emaitzak oso onak dira. Es algo inédito en la historia de la medicina. Izan ere, seropositibo izatea, iesaren birusa edukitzea, egun ez da gaitz hilgarria.